Bai? Bai? Mutia, seinala dago. Bai, koloniatik deika. Bai, koloniatik. Erreala da benetan. Bai, entzuten? Norbait ez taldean? Hemen tirain handia dago eta ez da ezer entzuten. Mesedez, geratu etxean. Itxaron pixka bat gehiago. Pixka bat, mesedez. Esperantza dago. Gu itxaroten egon geha eta azkenean iritsi dira. Batel batekin ekarri gaituzte. Eta txitxina jaten egon geha. Herrian bezala. Norbait entzuten? Espero dei hau berandu egiz izatea.